Ostegun santu arratsalde honetan, Gipuzkoako erdigunean gaituzue, Azkoitian. Jaso ezazue ikusentzule guztiok, hemendik bidaltzen dizuegun gure agurra. Oroipen berezia izan nahi dugu gaur, igandero geurekin zaituztegun gaixo, adintsu eta ezindu guztiontzat. Eta urrutietatik baita itsasoaz beste aldetik ere, jarraitzen diguzuen adiskideentzat. Agur guztioi, pakea eta elkar maitasuna opa dizuegu bihotzez. Irudietan ikusten ari zarete, Azkoitiko herria. Ia 1000 metroko altuera duten Izarraitz Irukurutzeta eta Irumugarri mendiez inguratua dago. Eta apaltxeagoa izan arren, hor dago Azkarate mendia ere. Ibaiei dagokienaz, herria goitik behera zeharkatzen duen urola da nagusiena, igaran eta katuin errekatako urak biltzen dituela. Orain 100 urte, 5500 biztanle ziren herri honetan. Mende honetan zehar ugaritzen joan dira, batez ere lantegien eraginez. Baina horietako asko inguruko herrietatik etorriak dira. Orain 20 urte, 11.000 pasatxo izatera iritsi ziren. Gaur egun ordea, 10.000 eta 200 inguru biztanle dira, horietan 3 euskaldunak. Azkoitia bidegurutze batean dagoela esan daiteke. Alde batetik, Tolosatik Eibarrera doan errepidea igarotzen da. Azken urteotan, Elgoibarrerako errepide berriaz kostako autopistarekin ondo lotua dagoela. Bestetik berriz, Zumarragatik Zumaiako kostarekin lotzen duen errepidea, orain dela urte gutxi arte kostako trenaz ere baliatzen zela. Aspaldiko tradizioari jarraituz, herri industriala da Azkoitia. Garai bateko langintzak ziren espartinak edo alpargatagintza, xestero edo saskigintza, pilotak egitea, egurrezko altzariak eta etxerako tresneria eta abar. Orain, gaur-gaurko industria da bizirik jarraitzen duena. Metalurgia alorra da guztietan garatuena, galdategi, burdinola eta makina erramientarekin. Eta horrekin batera, egurra lehen gaia duten lantegiak. Baserriko lanetan aritzen direnak ere badira, baina oinarrizko beste langintza baten lagungarri bakarrik. Historia luzea du Azkoitiak. Urolaren alboetan dagoen ibarrari iraurgi izena ematen zitzaion. Horrela, Iruñeko gotzaindegikoa den 1027. urteko dokumentu batean, iraurgiko San Martin izenez aipatzen da, gerora Azkoitia izenez ezagutuko dena. 300 urte geroago, iraurgiko Miranda izena ematen zaio. Eta 1257 aurrera, Azkoitia izena hartzen du. Hasiera batean, herrigunea San Martin ermitaren inguruan izan zen. Gerora Balda etxearen babesean egon zen eliza, gaur egun hilerri edo kanposantua dagoen ingurunean. Herria berriz, pixkana behe partean eraikitzen joan zen. Eta, azkenik, eliza ere gaur egun dagoen tokian eraiki zuten, naiz eta Balda etxekoek ahaleginak egin hori galarazteko. Guk hemen esandakoa baino asko aberatsagoa da Azkoitiaren historia, eta jarraituko dugu bihar ere Jainkoa lagun.
baina gaurkoz aski dugu esandakoarekin eta meza santuari hasiera emango diogu. Genaro leku ona, Eliza honetako apaiz arduraduna izango dugu batzarburu, Ignacio Ramirez eta Joaquin Larrañaga apaiz laguntzaileak lagun dituela. Herriaren kantuari lagunduz, parrokia bezbatza arituko da Ignacio Alberdiren zuzendaritzapean. Organoan ari dena berriz, Telesforo Garmendia dugu. Arratsaldeon eman dezaigula jangoikoak, Azkoitiko Eliza nagusian elkarturik gauden guztioi. Eta telebistaren bitartez gaur gurekin elkartzen diren guztioi. Agur berezia gaxoei, ezinei eta elbarrituei. Ongi etorriak izan zaitezte, agur. Ostegun santu arratsalde honetan, Jesus bere ikasleekin mailan bildu zen ordu beretsuan, gu ere jaunaren mai inguruan bildu gara berak deiturik. Garizumaldia bukaturik, Eukaristi honetan hasten ditugu urteko 3 egun nagusienak, Basko Hirurrena, jaunaren heriotza, Ilobiko atsedenaldia eta Pistuera ospatzua, haundikiro ospatzeko 3 egun santuak. Izan ditzagula, Jesusekin egiaz bat egiteko, heriotzean eta Pistueran. Hil bezperan, bere ikasleekin bildu nahi izan zuen Jesusek azken afaria egiteko. Hurbil zen juduen Pasko jaia. Biharamunean gurutzean egin zuena, aurrez egin nahi izan zuen Jesusek afari hartan. Ogi ardotan bere gorputz odolak, bere izate osoa eman, jainkoaren asmoa azkeneraino betetzeko, gizon emakumeak jainkoarekin adiskidetzeko eta itun berri eta betikoa egiteko. Eta berak egin zuena guk ere egiteko agindu zigun, elkar maitasuna oinarri harturik. Horixe egin behar dugu beraz, Basko jai hauetan. Gaiztoengandik urrun nere bizia. Gizon gaizto maltzurragandik, atera nazazu honi. Igonari, jaunaren aldarena, bera den nere poza. Zaitut indar ene jangoiko, zergatik nauzu usatu zugandik. Iste zergatik nabila, etzaiak nahi gabetzen naula. Igonari, jaunaren aldarena, bera den nere poza, da alaitasuna. Bidali zure egiaren argi, hori baidet gidari.
Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, bere gurutzeaz salbamena eta bizitza dakarskigun Jesus jaunaren grazia izan bedi zuekin. Zenide maiteok, maiz ezer izan zen Jesus pekatariekin mailan. Ostegun santu arrats honetan, Pasko jaia astean, gu eserierazi gaitu berekin mailan. Eska diezaiogun damuturik errukia pekatari baigera. Errukidakigula jainko guztiz altxua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Garizuman oso gutxitan kantatu dugun aintza kantatu dugu orain. Urrena, Basko Gau Santuan kantatuko dugu haundikiro. Amen.
Egin dezagun hotoitz. Jainko jauna zure seme bakarrak, bere burua eriotzara eman aurretik, betiko itunaren opari berri jautzi zion Elizari. Haren maitasunak iriden afari santua ospatzera, bildu gaitasun gaur hemen, egizu misterio handia ospatzeak, maitasunez eta bizi berriz bete gaitzala. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta zure Espiritu Santuarekin batean, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldi guztietan. Ebertarrak, Israeldarrak Egipton esklabu zirelarik, jainkoari dei egin zioten, eta jainkoak askatu egin zituen. Askakuntzaren seinalea bazko afaria izan zen, urtero errepikatua. Afari hura nola egin behar zuten kontatzen digu irteera edo Exodo liburuak. Jesusen afaria ere behin betiko askakuntzaren seinale izango zen. Exodo liburutik. Egun haietan, jaunak honela esan zion Moisesi eta Aaroni Egipto aldean. Hil hau izango duzue hilik handiena. Urtearen lehenengo hila izango duzue. Esaiozue Israel herri osoari, hil honen 10 guztiok bildozbana hartuko duzue familia bakoitzak eta etxe bakoitzak berea. Eta bildotxa jateko familikoak aski ez badira, deitu auzoari eta bildu beharraina lagun. Bakoitzak bere zatia jango du, guztia bukatzeraino. Bildotxa akatsi gabea izango da. Aharikoa, urtekoa, naiz arkume, naiz antxume. Bizirik eukiko duzue hilaren 14 arte, eta Israel guztiak iluna barrean hilko dute. Odola hartu eta igurtziko dituzue, jan duzuen etxe atarean eta zuturik eta ateburuan, gau hartan zutan errea jango duzue haragia, eta ogi legami gabea, eta barazki garratzak. Eta haren era hontan jango duzue gerria loturik, oinetakoa jantziak, makila eskuan, aldu zuten, janduzue. Paskoa bai da, hau da, jaunaren igarotzea. Gau hartan ni Egiptoko lurraldetik igaroko naiz, eta Egipto lurraldeko lehen ume guztiak hilko ditut. Bai gizonetan, bai abereetan, eta Egiptoko jainkoei berena emango diet. Hala ni jauna, zaudeten etxeetan odola izango da zuen ezaugarri. Odola ikustean aurrera igaroko naiz, eta ez da zuenean erio zigorrik izango. Nik Egiptoko lurraldea jotzean. Egun hau oroigarri izango duzue, eta jai handi egingo diozu jaunari, zuen belaun aldietan. Betiko jai egun egingo duzue. Jaunak esana,
zure leialtasuna adieraziko gizaldiz gizaldi. Esana bai duzu maitasuna betiko dut eraiki, zure leialtasuna zeruan duzu sendo erazi. Jauna, zure maitasuna abestuko du, betiren beti. Elkargo egin du neure hautatuarekin, nabil nere morroiari dion zinegin. Betiko sendatuko du zure hasia, menderen mende eraikiko zure aurkia. Jauna, zure maitasuna abestuko du, betiren beti. Jesusen afaria kontatzen digun dokumentorik zaharrena entzungo dugu orain. Jaunaren afaria egitera bildu oizen Korintoko elkarteari idatzi zion San Paulok gutun hau 57. urteko baskotan. Entzun dezagun arretaz. San Pablo apostoluak Korintiotarrei, zenideok, jaunagandik harturi daukanik neronek zuei eman dizuedan hau. Jesus jaunak saltzekoa zen gauean ogi hartu eta ezkerotoitza eginda zatitu zuela eta esan. Hau nere gorputza da, zuentzat ematen dena, egizue hau nere oroigarri. Era berean, kalizarekin ere afalondoan hitz hauek esanez. Kaliza hau itun berria da nere odoletan, egizue hau edaten duzuen bakoitzean nere oroigarri. Beraz, ogi ontatik jaten eta kaliza ontatik edaten duzuen bakoitzean, jaunaren eriotza adierazten duzue, bera etorri arte. Jaunak esana. Hiru evangelistek, Mateok, Markosek eta Lukasek, ogi ardoen ematea Eukaristiaren sorrera kontatzen duten tokian, laugarren evangelistak, Joanek, oinen garbitzea kontatzen du. Elkarren zerbitzari izatea eta elkar maitatzea da Eukaristia ospatu ahal izateko baldintza, kondizioa. Jesusi entzuteko prestatuz, kanta dezagun. Agindu berri bat ematen dizuet, dio jaunak, maite ezazu elkar, ni maite izan zaituztedan bezala. Jauna zuekin. Jesukristoren evangelioa San Joanen liburutik. Pasko jai aurrean, ikusi zuen Jesusek etorri zitzaiola mundu ontatik bere aitarengana joateko ordua, eta munduan zeuden beretarrak maite izanik,
azkeneraino maitatu zituen. Afaltzen ari ziren, ordurako etxaiak buruan sartua zion Simon Iskarioteren seme Judasi Jesusen saldukeria egitea. Jesusek jakinik aitak gauza guztiak eskura eman zizkiola. Jangoikoagandik zetorrela eta jangoikoaren gana zijoala. Jeiki zen maitik, erantzi zuen zoin gainekoa eta esku zapi bat harturik, bere gerrilan lotu zuen. Gero ontzi bat urez bete eta ikaslei oinak garbitzen hasi zitzaien eta gerrilan zeukan esku zapiaz lehortzen. Pedroren gana iritsi zenean, honek esan zion, jauna, zuk neri oinak garbitu. Eta Jesusek, zuk ez dakizu orain ni egiten ari naizena. Geroago ulertuko duzu. Pedrok, zuk ez didazu neri behin ere oinik garbituko. Eta Jesusek, garbitzen ez bazaitut, ez duzu zerikusirik nerekin. Simon Pedrok orduan, jauna, ez oinak bakarrik, baita eskuak eta burua ere. Jesusek erantzun zion, garbitu hartu duenak, ez du oinak besterik garbitu beharrik. Erabat garbi baitago. Zuek ere garbi zaudete, baina ez guztiok. Bai zekien zeinek salduko zuen, horregatik esan zuen, ez zaudete garbi guztiok. Oinak garbitu zizkilenean, soingaineko hartu eta berriro mailan eseririk, honela esan ziren bai aldakizue, zer egin dizuedan. Zuek maisu eta jaun esaten didazue eta ondo esana, ala naiz eta. Maisu eta jaun izanik oinak garbitu badizkizuet, zuek ere elkarri oinak garbitu behar dizkiozue. Jarraibide eman dizuet, nik zuei egin dizuedana, zuek ere egin dezazuen. Jaunak esan hau. Nere bihotzeko lagun maiteok, nire agurrik beroenak batipat, telebistaren aurrean gaur Azkoitiko parrokitik, zabaltzen den kristau ospakizun honi, jarraitzen diozuen guztioi, zuzentzen eta bialtzen dizuet. Gaixoei, elbarrituei eta edadetuoi, eta hoen zaintzaile guztioi agur. Ostegun santuko egunak badu kristauontzat, bere sentipen sakonen zama, berezi bat. Eukaristia, kristau komunitateko ministeritzat, era askotako zerbitzuak, mugarik gabeko maitasuna, Jesusen heriotz eguneko bezpera esate baterako. Gure gaurko begirapena
koka dedila eukaristian. Gogoetak gugan zor daitezen eta Jesusen antza pausoz pauso lortzen zaila gaitezen. Elizak mai inguruan du bere hasiera. Jesusek jatordu asko egin zuen, eta bere mintzaldietan sarri aipatzen du zeruko maila, zeruko jatordua, zeruko festa, ezkontza bateko antzekoa. Bere etxera itzultzen den seme galduaren historia amaitzen da jatordu bat eginez. Zakeorekiko topaketak honen etxean du bere osotasuna, mai inguruan berriz ere. Gaur iritsi da salbamena etxe honetara aitortuko du Jesusek. Etxe honetara, hau da, Zakeoren bizitzara. Jesus pistuaren agertaldiak ere jateko batez ere bukatzen dira. Geroko eta oraingo festa giroa. Mai baten ingurukoa. Jesusek onartzen duelako batzuek zioten Jesus tripazaina eta edalaria zala. Ez zuten ulertu geroko zoriontasunaren ezaugarri ederra zenik. Eta geroko hori mundu honetan horrelako elkartasunean gaurkotzen zenik. Mai horren gelako atea berriz, nire lagun maiteok, denontzat irikita dago eta beti irikita egonko da. Askok, kondairaren zehar eta orain ere, nahi izan dute istea, batzuentzat monopolio bat egitea, kristau artean mailak eta klaseak sortzea, honentzat, garbituentzat bakarrik sartzeko txartelak ematea. Koto bat izango balitz, jangoikoaren maila, batzuentzat itxidura izango balu. Jatordu horretara bereziki deituri daude pobreak, pekatariak, beharrean aurkitzen direnak, edozein oinazeren menpean aurkitzen direnak, beren bizitzaren etorkizuna isten eta estutzen zaienak. Mai honetara inbitatuta gaude denok. Baitere erruaren azpilan bizi geranok edo bizi gaitezkenok. Guk denok jauna, gure jangoikoa behar dugu. Guk ez dugu jaunak zikintzen. Jaunak gu garbitzen gaitu. Jaunak gu ateratzen gaitu egoera konkretu eta astun eta eraman ezinezko horretatik. Krisialdi horretatik, depresio horretatik, etxipen horretatik. Ez da ipuin bat, asmakizun bat, jainkoa gu bezala egin dela, gu bera bezala egin gaitezen. Eta hori eukaristia bakoitzean gertatzen da eta mamitzen da. Eta jangoikoaren ganako aldaketa hori denok behar dugu. Eta batez ere, premia handiagoa behar dutenek. Jangoikoaren maila zabala da. Eta mai horren gainean zerbait garrantzi gertatzen da. Eta garrantzi izate hori denentzatzen da, inungo salbuespenik gabe. Gure arteko harremanetan mugak guk jartzen ditugu. Hormak guk jasotzen ditugu.
gu bestiengandik isten gera, eta horrela gu pobretzen gera. Adimen zabalekoak eta bihotz gartxukoak izan gaitezen. Eukaristiatik horretarako behar degun indarra jasotzen eta eskuratzen dugulako. Halaxe. Jaunaren oroigarria egiteko bilduak gaudelarik, bat egin dezagun Jesusek ordu honetan egin zuen otoitzarekin eta beraren izenean egin diezaizki jogun eskari hauek aitari. Lehen dabizi, Jesus hil eta piztuarekin bataioan bat egin dugun Kristauen alde eskatuko dugu. Ostegu santu honetan, jaunaren azken afaria berritzean, har dezagula elkarren zerbitzari izateko, eta elkar beti maitatzeko asmo sendoa. Eska dezaiogun jaunari. Eska dezagun Kristau elkarten alde, katoliko, protestante, ortodoxo eta gainerako guztien alde. Gure arteko eramanezin eta zatiketa gaindituz, Jesusek nahi bezalako batasuna izan dezagula. Eska diezaiogun jaunari. Maitasunaren egun honetan, maitasun ezagatik sufritzen ari diren guztien alde ere, eskatu behar dugu. Gozea, gerra, zapalketa, lanik eza, gartzela, bakardadea, bazterreratzea jasatzen ari direnen alde. Jesusek agindu digun maitasuna horien gana ere luza dezagula. Eska diezaiogun jaunari. Eska dezagun ager daitezela Kristau elkartean era guztietako zerbitzuak betetzeko prest egongo diren zenideak. Eta gaur bereziki, apaiz zerbitzua bere gain hartuko duten bokaziodunak. Eska diezaiogun jaunari. Eska dezagun telebistaren bidez gurekin elkartzen diren guztion alde. Azkoitiko parroki elkarte osoaren alde. Hemen bildu geranon eta bildu nahi ezik edo ezinik gelditu direnen alde, gaxorik edo taurruti direnen alde, aurtengo bazkotan bataioa, sendotza edo lehenengo eukaristia hartuko dutenen alde. Kristo piztuarekin bat egiteak, sendo gaitzala elkar maitasunean, eska diezaiogun jaunari. Jesusen eriotzean eta piztueran maitasun neurrigabea agertu diguzun aita on horrek, entzun gure eskariak Jesukristo beraren bitartez.
Egizu, jauna, zintzo hurbil gaitezela sakramentu honetara, gure erospena egiten baita opari hau oroigarri ospatzen dugun bakoitzean. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin. Gora bihotzak. Eskerrak jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen, nunai eta beti zuri eskerrak ematea, jauna eta guzti santu, jangoiko algustidun beti ere korri, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Berau dugu egiazko eta betiko apaiz, behin betiko eskaintza berria jarri nahiez, bere burua eskaini zizun opari salbagarri, eta guri agindu zigun, opari hau bere oroigarri eskaintzeko. Horrela guretzat eskainitako gorputza jatean, indarrez betetzen gera, eta guretzat isuritako dola edatean, gure pekatuetatik garbitzen. Horregatik aingeru eta goia ingeruekin, eta zeruko talde guztiekin, zure aintzari goratzarre hau beti eta beti abesten diogu. Goresten zaitugu aita santua. Beti gurekin bai zatoz bizitzako bideetan. Batez ere Kristo zure semeak, bere maitasunaren pasko otordura biltzen gaituenean. Behin Emausko ikasleekin egin zuen bezala, liburu santuak adierazten dizkigu, eta ogia zatitzen digu. Arren eskatzen dizugu aita ahal guztiduna, bidalezazu zure espiritua, ogi eta ardo hauen gainera.
zure seme Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol, guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean, eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu eta eskerrak emanez. Zatitu zuen eta bere ikaslea eman zien esanez. Hartzatzu eta jan guztio kontatik. Hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kalizarturik berriz ere eskerrak emanez. Bere ikaslea eman zien esanez. Hartzatzu eta edan guztio kontatik. Hau nere odolaren kaliza data. Itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta guztientzat, pekatuak markatzeko, isuriko dena. Egizute hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik, aita errukitsua, orain gure paketzearen oroigarria ospatzean, zure maitasunaren ekintza hotxe egiten dugu. Kristo zure semea, neke eta gurutzeko heriotzaren bidez, bizi berrirat biztu eta zure eskuin aldean aintzatu duzu. Aita guzti santua, begira gure eskaintza honi, Jesu Kristo bera da, bere gorputz odoletan opaldua, berak opari honi esker, zureganako bidea irikitzen digu. Jauna, aita erruki horra, isur gure gainera maitasunaren espiritua. Egizu gure Euskal Herriko Eliza, atergabe bizi berri dedila. Evangelioaren argitan eta aurki ditzala beti bizi indar berriak. Sendo itzatzu zure Elizan, laikoen eta hartzaien arteko batasun lokarriak. Juan Mari gure hartzainarekin, eta beraren apaiz artekoak. Hartzain guztien eta Juan Pablo aita santuaren artekoak. Eliza izan dedila gerra eta zatiketak zauritutako mundu honen erdian, batasunaren, adiskidetasunaren eta pakearen egile. Goguan izan jauna, Kristoren pakean hil diren gure zenideak,
Eta zuk bakarrik dakizula fededun hil diren guztiak. Aritzatzu zeure aurpegiaren argitan, eta eraman itzatzu azken pistueran muga gabeko bizira. Eta mundu honetako gure erromes bidea amaitzean, argaitzatzu gu ere zure erreinuan. Sinisten dugu han denok batera, zure aintzaren zorion betea izango degula. Maria Virginia Jangoikoaren amarekin, apostolu eta martirilekin, eta santu guztiekin bat eginik, dei egiten dizugu aita eta goresten zaitugu Kristo gure jaunaren bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita Jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean. Ospeta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Denok, kantatu amen honekin geure egin dugu esker otoitza. Jesusek gaur hemen eman digun maitasun agindua benetan hartu badugu. Kanta diezaiogun Jangoikoari beraren seme-alaben otoitza. Gure aita Atera gaitzatzu jauna gaitz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen, eta ez du aldietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluai, pakea usten dizuet nere pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari pakea eman batasuna, errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan. Jaunaren pakea beti zuekin.
Emaiozue pakea elkarri. Ona hemen jangoikoaren bildotza, ona munduko pekatuak entzen duena, zoriontsuak onemaiera deituak, jauna ni ez naiz inor zunere etxean sartzeko, zazuitz bat ez da sendatuko naiz. Kristoren gorputza zaindu baitzala betiko bizirakoaren.
Egin dezagun otoitz. Jainko algustiduna, hemen ospatu dugun zure semearen afarian. Berritu gaituzu egizu egunen batez, haren erreinuko mailan haze gaitezela. Erregien bizi baita gizaldi eta gizaldei guztietan. Bihar, ostiral santua, Eukaristiarik ospatuko ez dugunez, Ogi santua, jaunaren gorputzaren sakramentua, gorde egingo du apaisak bihar jan ahal izateko. Gu gainezka maitatuz, jauna beti gurekin, gure artean bizi dela oroitarazten digu horrek. Egoki izango litzake gutako bakoitzak jaunaren aurrean egonaldi bat egitea, jauna gurtuz eta otoitzean. Oroitarazten zaizue gaur gaueko 10:00 gauerdira arte, Eliza hau gure parrokia irikita egongo dela nahi duten guztiek ikusaldi bat egin dezaten. Bihar Basko Barau Santua egiteko eguna dugu. Goizeko 9:00 otoitzaldi bat bakearen aldekoa izango dugu. Eta goizeko 11:00 gurutzbidea. Jaunaren nekaldiaren ospakizuna berriz arratsaldeko 5:00. Euskal Telebista gure artean gaur bezala izango dugu arratsaldeko elizkizuna zabaltzeko eta baita ere elizkizun honen ondoren aterako den ibildeuna. Espero eta nahi dugu egoeraldi ona gurekin egotea. Zaila gaitezen bihar ere gaur bezala jaunaren inguruan biltzen. That's
Honen bestez, bukaera eman diogu gaurko ospakizun jaieratsuz egindako honi. Jesusek bere burua gurutzean eskaini aurreko egunean, bere ikasleekin egindako azken afariko ospakizuna genuen. Jainkoaren guganako eta guztion ganako maitasunaren agerpena da Jesusen jokabidea. Guganako maitasunez eta ongina jutsez egiten du Jesusek hori guztia. Gaurko ospakizunaren ezaugarri berezietako bat, ikasleei oinak garbitzea izan da. Horretaraino apaldu eta bajatu du Jesusek bere burua. Guztion zerbitzari egiteraino. Eta bere jarraitzaileoi gauza bera egiteko eskatzen digu. Kristauon arteko harremanek, elkarren maitasun eta zerbitzuzko harremanak izan behar dute. Senide arteko harremanak. Azkoitiko parrokiatik eskaini dizuegu ostegun santu arratsaldeko ospakizuna. Bihar ere hemen bertan izango gaituzue, ostiral santuko ospakizuna zuei eskaintzeko asmoz. Gaurkoa bezala, arratsaldeko 7:00 emango du Euskal Telebistak Azkoitiko parrokian bihar egingo dugun Jesusen nekaldi eta heriotzaren ospakizuna. Gero, gauean, Azkoitiko kaleetan barrena egingo den ostiral santuko prozesioa emango du bihar Euskal Telebistak, gaur egun albistegiaren ondoren gaueko 9:00 inguruan. Opor eta atseden giruan, baina batez ere, giro erlijiosuan bizi ditzazuela, kristauontzat esan nahi berezia duten Pasko Hirurreneko ospakizun hauek. Bihar arte bada, esan bezala, arratsaldeko 7:00 ostiral santuko elizkizuna zuen emateko. Agur eta bihar arte.